erakundeak eta batez ere hezkuntza esparruko erakundeak, ezta? Orduan hor, bueno, egin dut bereizketa simple bat, ez? Alde batetik egongo litzake lehen aipatu dudan moduan, ezta? Pixkat erakunde ofizialak, ezta? Estatuaren, administrazio autonomikoaren, administrazio provintzialaren, menpe dauden instituzio horiek, ezta? Instituzio publikoak, deituak direnak, Eta beste alde batetik, beste elkarte erakunde mota bat, ez? Esango genuke modu simplean esateagatik, igual funtzio kontrahegemoniko bat, bete dutenak, betetzea segokienak, betetzea dagokienak, ezta? Ikastolen elkartea aipatu daiteke, edo beste euskalgintzako beste hainbat erakunde, hau da, nolabait, herri ekimenetik atera direnak, ezta, herri mugimendutatik sortu direnak, eta sortu zirenak, hori, erresistentzia moduan, ezta, nolabait, ez administrazioarekin kolaborazioan, baizik eta beste bide bat urratu nahian, ezta, gurea den hori nolabait zaintzeko, ezta, zaintzeko, babesteko eta horren alde borroka egiteko, ezta. Eta, hor igual, bereziki hezkuntzan kokatuz eta lotuta apur bat orain arte aipatu dudan desikastearekin eta batez ere pedagogia egitearekin, esan dut unibertsitatea papel importantea bete beharko lukela, suposatzen dut betetzen ibiliko dela, baina beste norabide baten, ez ni nahiko nuken igual norabidean, ez da? Baina hor ditugu baita ere adibidez ikastolak, ez da? Ikastolak sortzen dira herri mugimendutik eta sortzen dira behar badagoelako herrian, eta oso garbi daukate zein dan beraien iparra beraien helburua, ez da? Eta hasten dira bide bat egiten, ez da? Eta bide hori nik uste dut oso importantea izan dela herri honen historian, ez da? Nolabait egin dutelako, edo ni behintzat naizelako, besteak beste ikastolako alaba naizelako, ez da? Eta iruditzen zait, hauek ere momentu honetan ikastolak, eta beste hainbat instituzio, baina, simplifikatzeagatik igual ikastolak aipatuko ditut, hauek ere berdin, ez da? Nolabait, sistemaren parte izate horrek, badakartza ordaindu beharreko peaje batzuk, ez da? Eta alde horretatik, ordaindu beharreko peaje importantea, iruditzen zait, izan dela eta dela, behintzat ni daukadan ezagutzatik, abiatuta, hori oinarri hartuta, aipatu dudan betekizun horrek muga batzuk bizi dituela momentu honetan. Hau da, ikastoletan ezin dute erakutsi, adibidez, beraiek nahiko luketena, gutxienez, sorburuan, jatorrian, zeukaten helburu horiekiko bat datorren edukia, ez da? Ni gogoan daukat, nire semea ikastolan sartu nuenean, lehenengo galdera zen, ea euskal kurrikuluna ikasiko zuen, ez da? Ea ze ezagutza eskuratuko zuen, ze bestela, eskola erlijiosoak, eskola publikoa eta ikastola, bere izterako orduan, nik uste dut, daukaten izaera nazionala eta batez ere transmititu beharreko eduki hori dela daukaten balio erantzi importanteenetako bat. Eta hor ere konturatzen zara, sistema honek nola irensten gaitun, nola asimilatzen goazen, batzutan konturatuta, beste batzutan konturatu gabe, beste batzutan konturatzen gara, baina ez zaigu interesatzen horri kontra egitea, ez da? Eta alde horretatik ez gara azke, hezkuntzatik ere guk nahiko genukeen pedagogia egiteko, ez bakarrik legeek ez digutelako usten, ez bakarrik derrigortuta gaudelako lomce moduko tresnekin, gure seme-alabei hainbat eta hainbat eduki erakusteko, hori selektibidadean, oinetorriko den horretan nolabait azterketa baten frogatu behar dugulako gainera, eta azkenean ideologia versus gure etorkizuna, beti gelditzen da, beti dakigu azkenean zer gailentzen den, eta hor ere gauza bera. Hau lotu nahiko nuke apur bat ikusten dudan gaur egungo gazteen ez dakit kontzientzia ezarekin, ez dakit desideologizazioarekin, despolitizazioarekin den, ez dakit nola definitu, baina salto handi bat gertatzen ari da gero eta handiagoa dena urtetik urtera, eta hori da guk ikusten duguna unibertsitatean, jende gaztea dator, eta gero eta gu bizi izan ditugun eta herri honen borrokarako giltza izan diren elementu horiek ahaztuago, baztertuago dauzkate, eta hori da neurri handi batean hezkuntzak, pentsatzen dut, edo behintzat batzuk uste genuen hezkuntzak agian ez duelako asmatu, lan hori behar da moduan egiten, ze bestela zaila da ulertzea
ze ezagutza daukaten, ze interes falta daukaten, gutxi batzuk direlako, nolabait horren kontzientziarekin jarraitzen dutenak, ezta? Adibide moduan aipatuko dut Eneko Bidegainek eta biok egin dugun ikerketa xume bat, eta hortik jarraitu nahiko genuke, Mondragon Unibertsitatearen baitan, euskal gazteek, gure ikasleek daukaten historiaren ezagutzaren inguruko ikerketa bat egin dugu, ezta? Metodologia konkretu batekin, galdetegi zehatz bat erabilita, ondorioa da, ez daukatela herri honen historiaren ezagutzarik, oso pobrea dela daukaten ezagutza, ez da. Galdetegi luzea zen, eta ondorioa da hori, eta historiaren ezagutza ez horrek, gauza asko jartzen ditu nik uste dut mahai gainean, bat, esan dudana, ez dela historia gurea erakutsi, Espainiakoa edo erakutsi dela, Frantziakoa, ez da, ez zaiela egoki erakutsi, ez dakit, baina ez daukate, ez gertakari historikoen, ez pertsonaia historikoen, ez leku historikoen, ez zeintzu diren gure ikurrak, zeintzuk Orduan, oso ondorio nabarmena izan da, egin ditugu, sakoneko elkarrizketa desente eta ondorio hori, Kuriosoa da, Nafarrak diren ikasleak eta ikastolan ikasi duten Nafarrak direla historiaren ezagutza gehien daukatenak, ezta? Horrekin lotuta instituzioetara joaz apur bat eta batez ere hezkuntza instituzioek bete beharko luketen papela kontutan edukita iruditzen zait transmisio korrea hori ere findu egin behar dugula, ezta? Gure ikasleek eta ikastolan konkretuki dabiltzan ikasleek eduki zehatz bat jaso beharko luketela, ezta? Naiz eta jakin legeek ez digutela norabide hori permititzen, baina hala ere ikastolak izateko arrazoi hori daukate, ez da. Orduan, bai esan daiteke momentu honetan, erakundeak, publikoak alde batera utzita, ofizialak, kolonialak diren horiek alde batera utzita, beste horiek, kontrahegemonikoak ziren horiek, nolabait erresistentzia figura betetzen zuten horiek ere gaur egun bizi dutela pixkat, gure asimilazioaren beste adiera bat, ezta? Eta alde horretatik euskalgintzako beste hainbat erakunde, igual garai batean genituen espektatiba batzuk eta uste genuen gauza batzuk lortuko zirela, eta ez dira espero genuen emaitza ematen ari, ezta? Orduan, iruditzen zait funtsezkoa dela errealitate honi aurrez aurre begiratzea, ze ez badugu egiten da aurrera iesean jarraitzen baldin badugu, egoera oraindik ere tamalgarriagoa izango da, eta zenbat eta azkarrago goazen, eta ja denboran ikusten dut kontra daukagula, ez da, zailagoa izango da gero egoera hau iraultzea edo honi buelta ematea.